Berrikuntza arnastuz, hobekuntza da gure apostua. Hutsegitea, ez asmatzea, hori ere aurrera egitea da. Behin eta berriz saiatzea. Hori da guretzako eraldatzea. Ikastetxea eta bere inguruaren eraldaketa dugu helburu. Gure itsasargia. Elkargune bat. Gure helmuga. Usurbilgo lanbide eskolako bidaia abian da. Konplexutasunaren kudeaketa ereduan oinarrituta, informazioa, ikerketa, garapena eta berrikuntza, ezagutza eta konfiantza. Helburu horiek lortzeko ekintza ezberdinak garatuz. Sare lana eta balioak izango dira ikastetxeko proiektuaren zutabe. Egutegian, 2024. urtea ageri da. Bidai-orria diseinatuta dago. Usurbilgo lanbide eskolak badaki nora joan nahi duen, eta badaki nola. Etorkizunak bidea irudikatzen du. Erakunde adimentsu, osasuntsu, jasangarri eta nazioarteko bat. Klima aldaketa, industria 4.0 eta ostalaritza arloetan proposamenak garatuz. Baita eraldaketa digitalaren arloan ere. Datu bidez pertsonak eta makinak hartu emanean jarriko dituen adimen artifiziala sortuz. Ikasleen talentuari eta pertsonei denbora gehiago eskaintzeko aukera emanez. Enpresa, unibertsitate, nazioarteko zein ekintzailetzarako beharrezkoak diren gaitasunak sakontzen. Etorkizuneko ikuspegiak espazio berriak egokitzera eta definitzera garamatza. Ilusioz ekingo diogu 2024. urteari. Konplexutasunaren kudeaketak eraldaketa bideratuko du. Eraldaketan sinesten dugu. Balioetan egiten dugu lan. Sarean egiten dugu lan. Usurbilgo lanbide eskolan, etorkizuna, orain da.